2 eta 3. Egunon guztio, irungitorri potxoki irratsaioa. Egunon Potx! Egunon Roki! Gaur gurekin gonbidatu berezi bat daukagu, Paki 21. mendeko amona abeslaria. Bere diskoablari aurkezteko etorria da, Iepa kolegi. Iepa kolegi. Hau, Paki, kontatuko aldiguzu nola bururatu zitzaizun hau egitea? Non inspiratu zinen? Nire estorengan jarritu bat dago. Zure estorengan, zergatik? Beste egunean, nire astoan isoa mendira eraman. Eta beste asto kaskar baten trukean hartu zigaten. Nire baita. Lasai, Paki! Beno ba, orain intzulen galderekin hasiko gara. Deitu nahi baduztu deitu 9-8-7-8-8 telefonora. Ring. Nor da? Garazi. Nondik? Durangotik. Iepa garaze. Zer galdetuko diozu bere gonbidatuari? Ez dizu lotxarik ematen horrelako diskak kaskar bat ateratzeak? Ni beste intzule bat nahi dut. Ez, ni. Zer gertatzen da? Beldurra ematen dizut, ala? Alua, kapalua, zure beldur, baita zer ere. Alua ni? Tranquil! Moztu! Konpontzen den bitartean musika jarriko dugu. Beno, berez voltatu gara potxoki irratsaioa. Gure arazoen ondoren bigarren dei bat daukagu. Ring. Nor da? Izaskun, Nondik? Bermiotik. Zer galdetu nahi diozu Pakiri? Zure fan number 1 nahi. Zure diska guztiak ditut. Sinatu eta bidale korreoz nire posta elektronikora. Izaskun, iepakolegi@gmail.com. Tranqui. Oh, nire fan, ze ondo. Beno, Izaskun, Pakien fan zarenez, gure gaurko proba egokitu zaizu. Ai, ama, bai, que txipi. Beno, tira, bota proba. Ea, ba... Zabela oso zaila izan, mesedez? Ba, deitu taberna batera eta esan egun pertsona joan behar direla 5 minutu barru. Baietz ezatea lortu behar duzu. Ai, enez, ez zabela ez nahi. Bai, tekintxu peditaberna esan? Egun pertsona 5 minutu barru jatera joan behar barela esateko deitzen dizuet. Itxaron, nezen arrekin jatiko dizut. Josepo, pedita gordo! Zer! 5 minutu barru egun pertsona nantzeko lekua behar dugu. Nola, ezinezkoa da! Baina, oso pertsona berazikoak etorriko dira. Zer esan dizut! Ai, ama, baina Frantziako presidentea, Alemaniko presidentea etorriko dira. Ez! Tranquile, potxoki lotxeriko proba zera. Ai, nirko zaitut! Paki, sentitzen dut baino ez duzu 5.000 euroko saria irabazi. Ai, jakin banu, orain jaten egon muñatene. Importatzen dago ezakit. Ja, ez. Zer saio nazkagarria, ea laste pasatzen den. Bai. Ai, ez! Ziztatu egin nao, zer mina, ambulantziari deitua! Beno, ez gauden bitartean kaleko bidaltu ditugu zuekin egoteko. Hau Potx, eutxi! Zer mina! Gu, piriz esaten dugu. Kaixo, Potx eta Oki ospitalaren dira, eta gu, gaien ordez egongo gara. Horixe beraien ordez egongo gara. Orain, zer esaten dugu. Paki, ez da? Bai. Beno, bezuko diguzu zure diskaren kanta bat. Astaroa, ez da nire astozarra, Hori da espetilloa. Oso polita, seguruko. Orain, txalo bero batekin agurtuko zaitugu. Zer? Irakurtzen jamanatu beteke behar. Bai, agur. Potx eta Oki datozen bitartean musika jarriko dugu. Musika jartzeko esan dugu. Ez dago mindik musika jartzen duen tuntunik? Musika! Ea, zer dagoen hemendik? Ara, kanta bat. Lautilatu. Bazena bestera. Alde
Azkenean, Entzule galtzen ari gara. uste dut dei bat daukagula. Hello, zer uste duzu etrola hau? Zaila patetikoa? Bai, ingaterako naiz, baina denbora eta erramakimen hori patetikoa dela jakiteko. Mesedez, ez da gure errua. Ez dela zuen errua, txinu bateko beto egingo luke. Zer da hau? Zik hau da hau? Berriz ere zuekin potxe eta hoki! Oh my god, at last! Eta denbora bukatu zaigunez agur esateko unea iritsi da. Espero dugu egunera bezala iruetatik lauetara entzutea. Agur bero bat potxoki irratxa jotik. Baina, kobratuko dugu ez da? Tira, ez esan gehiago, ez esan ezer gehiago esazerretzeko. Ba, ez da.